Emozioak ikustezinak dira, baina birusak bezala kutsatzen dira. Ba al zenekien, inguruko pertsonak zeure emoziotaz kutsatu eta ingurukoen emozioz kutsatu zaitezten programatuta zaudetela? Gaurkoan, emozio horiek nola kutsatzen diren ikusiko dugu. Eta zer egin dezakegun, alde batetik horien arteko baliagarrienak potentziatu eta bestetik kaltegarri direnei eutsi eta nola muga jarri. Geure emozioek baldintzatu egiten dute, arazoak konpontzeko erabiltzen dugun modua. Nola harremantzen garen besteekin, nola sortu, nola ikasi, nola maitatu, nola gorrotatu eta nola eraikitzen. Gainera, denok daukagu sortzetiko ingurukoei emozioak kutsatzeko berezko joera. Joera hau berariazko prozesu primitibo, automatiko eta inkontzientea da, zeina komunikazio ez-berbalaren bidez azeleratu eta gauzatzen den. Elkar imita dezagun eragiten duen mekanismo neurologikoetariko bat badugu, ispilu neurona deritzona. Honek besteen keinu eta jarrerak hauteman eta errekonozitu ditzagun ahalbidetzen du. Biziraun gaitezen xedearekin, taldetik kanpo gerez gaitezen, ingurukoak imitatu egiten ditugu nahita konturatuta eta konturatu gabe. Horregatik kopiatzen ditugu modak, keinuak, ideiak, ingurukoen hitz egiteko moduak eta gehiago. Jakin ere badakigu, hain dela handia gure inguruko taldeekin bat egiteko dugun presioa. Non eta kezkatu edota larritu egiten garen ingurukoak bezala pentsatzen ez dugunean. Garunak ordea, lasaitasunarekin saritu egiten gaitu inguruko gehiengoak esan eta egiten duenarekin bat egiten dugunean. Gogamenean izkutuan harrapakari bat gerturatzen ari zaion txori talde bat imagina ezazue. Arriskua ikusten duen lehendabiziko txoriak ziztu bizian alde egingo du eta pentsatu gabe ingurukoek atzetik jarraitzen dioten. Zeren eta taldean egon eta jokatzeak talde babesa ematen die, arrisku iturri bat hauteman eta babestokia aurkitzeko banakoaren aukerak biderkatuz. Izan ere amorrua, tristura edo beldurra bezalako emozioak baliagarriak izan daitezke, baina kaltegarri gerta daitezke ez badugu ikasten hauek kudeatu eta mugak jartzen. Mi madre se metió al carnet porque tenía una partida. Ella pesaba. Ya la tenía que Mitjà del Reixac, Manresa. todo por un vídeo.